Zatozte nere aitaren bedeinkatuok, hartzazue munduaren sortzetik zuentzat prestaturik dagoen erreinua. Aleluia. Aitaren, eta semearen, eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Jesus jaunak betirako garaitu ditu pekatua eta heriotza. Ospakizun honen hasieran, ireki gaitezen Jaungoikoaren errukira eta piztu erara. Jesus jauna, gu salbatzeagatik gizon egin zinena, erruki jauna. Jesus jauna, guri bizia emateko, hil ta piztu zinena, Kristo erruki. Jesus jauna, gu aitarengana eramateko, zerura igon zinena, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizira. Haintza zeruetan Jaungoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizakiei, hain handi eta eder zaitugulako gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspe zagur, eskerrak zuri, Jainko jauna zeruko errege, Jaungoiko aita guztia alduna, jauna seme bakar Jesu Kristo, Jainko jauna, Jainkoaren bildots, aitaren seme, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna, zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna, zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, Jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Hoi Jainko, jaunaren piztuerako festaburua, urtero alaitasunez berritzea eman diguzu. Egizu bihotzonez, lurrontan ospatzen dugun Paskoak, izan dezala bere betea zeruko pozetan, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, Pedro eta Joan jauretxera zihoazen, arratsalderdiko otoitzera. Hain zuzen, orduan zeramaten amaren zabaletik elbarria zen gizaseme bat. Jauretxeko ate ederrean, ondoan ipinioi zuten egunero. Han sartzen zirenei limosna eskatzko. Pedro eta Joan jauretxera sartzen ikusi zitueneko eskean hasi zitzaien. Pedro begira gelditu zitzaion, Joan aldamenean zuela eta esan zion, begira ezaiguzu. Eta hura begira jarri zitzaien, haiengandik zerbait hartuko zuelakoan. Pedrok esan zion, ez daukat ez zilarrik, ez urrerik, baina daukadana eman dizut. Nazareteko Jesu Kristoren izenean jaiki zaitez eta ibili. Eskuineko eskutik geldu eta jaikierazi zuen, eta bat-batean sendotu zitzaizkion oinak eta orpoak. Jauzi eginez zutitu zen eta ibiltzen hasi. Bere oinez sartu zen jauretxera, jauzika eta Jaungoikoa goresten. Herri guztiak ikusi zuenean, oinez ibiltzen eta Jaungoikoa goresten, denek ezagutu zuten ura bera zela jauretxeko ate ederrean eserita eskean egoten zena. Eta harrita zur eginik gelditu ziren, gertatu zenagatik. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Poztu bedi jaunaren bila dabiltzanen barrena. Poztu bedi jaunaren bila dabiltzanen barrena. Eskerrak jaunari oiukaaren izena
ezagueterazi atzerrietan haren egintza bekainak. Ahoz eta salteriz erezi egiozue, haren mirari guztiak zabalitzazue. Poztu bedi jaunaren bila dabiltzanen barrena. Arro zaitezte haren izen santuz, poztu bedi jaunaren bila dabiltzanen barrena. Bila ezazoa jauna eta haren almena, bila beti haren aurpegia. Poztu bedi jaunaren bila dabiltzanen barrean. Haren morroi Abrahamen, hasia zeratenok, haren aukeratu Jakoben semeok. Hauna dugu jainko, haren erabakiak balio dute lur guztirako. Poztu bedi jaunaren bila dabiltzanen barrena. Gogoan dauka betiko egin zuen ituna, berak milak izaldiarentzat hitzemana. Abranekin egin zuen elkargoa, Isaaki eman zion zintza. Poztu bedi jaunaren bila dabiltzanen barrena. Alleluia, alleluia. Hau da jaunak egin duen eguna, gu pozteko eta alaitzeko eguna. Alleluia. Jauna zuekin. Zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Jesusen bi ikasle, Jerusalendik 2 orduko bidean dagoen Emaus izeneko herri txikira zihoazen. Eta gertakizun guztietan elkarrekin hizketan ari ziren. Elkarrekin hizketan eta eztabaidan ari zirelarik, Jesus berbera hurbildu zitzaien, eta haiekin batean zihoan, haien begiak ordea itxu zeuden, eta ez zuten ezagutu. Harek esan zien, zer da bidean dakarkizuen hizketa hori? Eta goibeldurik gelditu ziren. Kleofas zeritzan bietako batek hitza hartuz honela esan zion. Zu bakarrik altzaitugu horren arrotz Jerusalenen egun hauetan gertatu direnak ez jakiteko? Jesusek erantzun, zer bada? Eta haiek, Nazareteko Jesusi gertatua, profeta baizen, egitez eta hitzez gizona altsua, jainkoaren eta herri guztien aurrean. Nola apaiz nagusiek eta gure agintariek heriotzarako eman eta gurutzean josi zuten. Guk berriz, Israel askatuko zuena bera zela uste genuen, baina 3. eguna da hori gertatu zela. Gure artean emakume batzuk berriz, harrituta utzi gaituzte. Goizean goiz hilobira joan eta Jesusen gorputzik aurkitu gabe itzuli ziren. Eta bizi dela zioten aingeruak ikusi omen zituzten. Joan ziren guretar batzuk ere hilobira, eta emakumeak esan bezala aurkitu zuten. Bera berriz ez zuten ikusi. Orduan Jesusek esan zien, bai zentzugabeak zaretela, eta profeteen hitzak sinisteko motelak. Ez alda zuen bada Mesiasek hori jasan behar, bere aintzan sartzeko, eta Moisesengandik hasi eta profeta, liburu santuak hartaz idatzetako guztiak agertu ziren. Zihoazen herrira iritsi zirenean, berak aurrean zihoala egin zuen, baina haiek geldierazi nahiez honela zioten. Zaude gurekin, berandu da eta, eguna iluntzera dijoa, eta sartu egin zen haiekin egoteko. Haiekin mailan zegoela, ogia hartu, bedeinkapen otoitza egin, zatitu eta eman zien. Orduan, ireki zitzaizkien begiak eta ezagutu zuten. Bera ordea, itzali egin zitzaien. Orduan, honela esan zioten elkarri. Ez algenuen zutan gure bihotza bidean hitz egiten zigunean, eta liburu santuak adierazten zizkigutenean, eta berehala altxa eta Jerusalena itzuli ziren.
Han aurkitu zituzten 11 eta haien lagunak esanez. Piztu da jauna egiaz, eta Simoni agertu zaio. Haiek adierazi zuten bidean agertu zitzaiena, eta nola ezagutu zuten ogia zatitzean. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Bi gizonen historia daukegu hemen aurrean, oinez dabiltza eta hizketan. Zeri buruz hizketan? Halako baten, erromes bat gerturatzen zaie, Jesus da, eta galetu ingo die, zerta zaizate hizketan. Elkarrizketa bat daukete, bi gizon hauek, eta elkarrizketa tristea da, tristea. Hemen esaten du, zer da bidean dakarkizuen hizketa hori, eta goibeldurik gelditu ziren, triste daude, goibelduta. Gizon hauen abia puntua tristura da. Eta tristura gure bizitzan askotan kontatu daiteken historia bat da, desilusio bat, hautsi den itxaropen bat, heriotza bat, gertuko heriotza bat. Egoera hontan daude bi ikasle hauek, eta hau askotan gure egoera da baita. Bizitzan askotan gauza edera ditugu kontatzeko, baina baita batzuetan historia triste bat daukagu kontatzeko. Lehenago edo beranduago, aurrela gertatzen da bizitzan. Zeozer gaizki joan da, eta erromesa galetzen die. Ze gertatu da? Zer joan da gaizki ba? Eta bi gizonen galetuko diote, nola, ez dakizu? Ez dakizu zer joan da gaizki? Ba ez, erromes honek, Jesusek, ez daki, beak beste bertsioa dauke, beak beste interpretazioa dauke, beak ez daki, ez ezautzen bertsioi, bi gizon hauek ezautzen dutena. Hau da Jesus gure jauna. Jesus jaunak gure bertsioa, gure interpretazioa, gure historiaren interpretazioa dudetan jartzen du, zalantzan jartzen du. Azken afarian, Jesusek esan zien ikaslei, banoa zuei lekua prestatzera. Lekua prestatu ondoren, etorriko naiz berriro, eta hartuko zaituztet, ni nagoen lekuan, zuek egon zaitezten. Ikaslek hau ezautzen zuten, bi hauek hoi ezautzen zuten, esan ziel gogoratzen ba, Jesusek esan zona, pentsatuko zuten egun hauetan ikasleek. Jesusek igual hoi euforiako momentu baten esango zon, klaro, gero eriotzaren aurrean aurkitzen gea, bere eriotzaren aurrean, historia triste baten aurrean, aurkitzen gara, bai, nik fedean neukan, bai, nik itxaropena neukan, baina guain, eriotzarekin aurkitzen naiz, historia triste batekin, zer esango die Jesusek, bai zaretela zentzugabeak zarete, eta motelak profeten hitzak sinisteko. Hau da Jesus jaunak, egunen batean, guri esango diguna, egunen batean. Esan dizuen esan ba, horrela gertatuko zela, gurutzea eta 3. egunean piztuera. Eskadeza jogon jangoikoari, momentu hontan, fedean indartu gaitzala gu ikasle hauek bezalakoak gea, gu Tomas bezalako gea, San Pedro bezalako gea, fedea dugu jauna, baino handitu ezazu, honela izan bedi.
Otoitz egin diezaiegun fedez jangoiko aitari. Eliz arduradunen alde. Gida dezatela arduraz hartzainonak beren esku utzitako hartaldea. Eska desaigun jaunari. Entzun arren jauna. Gizadi osoaren alde. Gaixo guztien alde, baita mediku eta erizainen alde. Gaur bereziki pertsona helduen egoitzetan dauden guztien alde eskatuko dugu. Jesus berpiztuak indartu eta argitu ditzan. Eska desaigun jaunari. Entzun arren jauna. Familien alde. Bereziki kuarentena honetan banandurik dauden familien alde. Garai honek familia loturak sendotu eta zauriak sendatzeko balio dezan. Eska desaigun jaunari. Entzun arren jauna. Piztueraren itxaropenean hil diren hildakoen alde. Jaunak betiko atsedena arditzan. Eska desaigun jaunari. Entzun arren jauna. Jainko jauna, zuk badakizu hemen gaudenon bizitza behar askoren menpean dagoela. Entzun gure eskariak eta onartu fededunon asmoak. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau. Mahatxo ondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu, betiko zorionaren edari. Senideok, egin dezagun otoitz, eguneroko gure pozak tanekeak aldarera eramanez, jainko aita guztidunari eskaintzeragoa zen opari hau atsegin izan dakion. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Onartu jauna, gizon emakume guztien salbamenerako eskaintzeragoa zen opari hau, eta emaiguzu bihotzonez, gorputzarimen osasuna, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da baita zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea. Baina poza handiagoz eta bereziki, Kristo gure pazkoa, ila eta eskainia izan den aldi hontan. Bera da munduko pekatuak kendu duen egiazko bildotxa. Bere eriotzaz, gure eriotza ezereztu, eta bere piztueraz, gure bizia berritu duena. Horregatik, pazko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingero guztiek ere, horregatik dute beti, zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Katua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz,
Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol, egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, eta Jose Inazio gure hartzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoan, jauna, mundu honetatik zeure gana eraman dituzun zeure zerbitzariak Mari Carmen, Iosu eta Juan. Heriotzan zure semearekin bat egin duten ez gero, piztueran ere berarekin bat izan daitezela. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jangoikoren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa eta guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Guk ez dakigu jainkoari zer eta nola eskatu, baina bihotzean dugun haren espirituak, otoitza hau jartzen du gure espainetan. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentalien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, pekatua eta heriotza garaitu dituzuna, piztu zinenean, apostoluen artean agertu, eta pakea gurra egin zenien. Begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei.
Ta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bilotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bilotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bilotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bilotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nere etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Horren gorputza. Horren odola. Ogia zatitzean ezagutu zuten ikasleek Jesus jauna. Aleluia. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago. Baina une hontan, sakramentu eran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala besarkatzen zaitut, eta oso osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekula zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zure semearen sakramentua begirunez hartzeak, garbi gaitzala pekatuzko izaera zaharretik, eta egin gaitzala gizaki berri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Eskerra jangoikoari, aleluia, aleluia. Maria